ezak. Baina orain nik badakit berriz egongo garela, egun hura itzuliko da. Hautzeneak aurten 10 urte bete ditu eta pixka bat ospatzeko argazki erakusketa bat antolatu dugu. Da erakusketa horretan bildu nahi izan dugu argazkien bidez, irudien bidez, urteotan zer izan da hautzenea, ezta? Hiru argazkilari daude, Txelu Angoitiak, azokan lan egiten du, azokak kubritzen du Gerediaga elkartearentzat, eta gero Joseba Barrenetxea eta Saioa Gau Ilunak. Niretzako hautzenea uste dut niretzako izan dela Durango azoka berpiztu duena, hautzenea bezalako gune bat, ez? Gero ja sartu dira bestelako guneak, ez? Eszenatokia, irudina eta laukak. Niretzako hautzenea eta hautzena suposatzen duena sortzaileentzako izan da Durango azoka bizi berritzen. Hori musikuek eta idazliek eta lehen begoten ziren, ez? Baina ordu erdiro ikustie jentie, aportazio polite da, ez? Alaitu egiten da, pizkat giroa. Eta gero, diskoa edo ez daukaten ontzat, plataforma politia da, ez? Hor gaztie. Eta hori uste baita ere lortu duela sortzaile asko etortzea baita ere beraien lanak, beraiek espreski jendeari saltzera, ez? Etortzen naiz jotzera eta aldi berean neunago gero postuen edo eta askok egunero ja. Ez dakit, olako sortzaile publikoan artean sortu dago olako harremana estuago bihurtzea, ez? Saiatu gara urte guztietako argazkiak biltzen, jasotzen, errelatu bat nolabait osatzeko. Adibidez, lehendabizik urteko argazkiak eta hauz, non pixkat hautzenean martxan jarri genuenok agertzen gare. Goratzen dut 10 urte Gotzon Barandaran idatzi zidala komentatzen inbar zutela olako zerbait, sortzaileekin daulan, eta ia joaten nintzen argazki batzuk ateatzera ekitaldi xume hartara, ez? Eta arrez gero urtero nik uste dut urtero nator Durangoko azokara eta urtero nator gogo gehiagorekin hautzenea hor dagolako. Hautzenea da plaza bat, non sortzaileok geure buruari toki bat eskaintzen dugun, urteko euskarazko lana defenditzeko, konpartitzeko, azokara datozen kulturzalekin. Hemen asko, hori urte asko garoia hemen argazkizek ataratzen, orduan beti saiatzenaz, zer berezize arrarua, estrainoa bestiek ez daukaten ikusten ez dutena. Hori da nire helburua da beti, ez? Da espoziziorako nik aukeratu ditut argazki batzu, pizkat berezize diela. Personaje famatuak edo baino, zeo zer ikutu berezi bat daukaten argazkizek, hori zen da nire kriterizue. Bai esan nik ez ditut aukeratu nireak. Bai bazegoen fijo nirea nahi zutela oin dela 10 urtekoa nun danak agertzen ziren, eta hortik aurrera nik esanien aukeratu zueko, beto, nola 3 pertsonak geunden hor, nik ez dakit beste ase sartu behar zuten, eta azkenean bera zeukaten olako ideia nagusia eta hori, eta bera ikusta ber zer nahi zuten gehiago. Banekien, kokainen argazki haumeekin hori fijo nahiko zutela. Eta batez ere asuntu da, hori Cartier-Bressonek esaten zuen instante decisibo hori harrapatzi, ez? Ez da segundu bat, da askoz gitzi hau, nuna argazkize, da ezun nahi zein nuna. Orduan hori da beti erronka, momentu hori harrapatzi, ez? Eta baita ere isladatzen duena taldearen izaera harrapatzea, ez? Eta oso gatza da, igual, zu nahi duzu momentu hortan, ez dago, zu nahi dituzun argiak edo, batu behar dira hor zenbait gauza aldi berean, musikaria egotea zu nahi duzun puntuan, argiak zu nahi duzun moduan,
Eta bueno, batzutan lortzen da, eta beste batzutan ez, baina bueno. Oso zaila, esati zenbat argazki. Normalian, egunean zehar, ez dakit, 3-4 aldiz hartzena zorra, eta beste 3-4 aldiz igual solasaldietara. Orduan, ez dakit, bakoitzien, ez dakit zenbat argazki, da hori multiplikatzen bozu 10 urtetatik, badiez batzu. Jo, batzuna nietzako da plazeriko berena argazkiak ateatzeko. Ze montatzen dute dana, super ondo, argiak eta dana, gainera urtero da diferente, urtero zaintzen dute estetika edo ez dakizulan esan. Eta nola bebai grabatzen duten, gero ateatzen den telebistan da holan, beti dago argia. Eta gaina jolasten pilo bat fokuekin eta holan, orduan hau zenean argazkiak ateatzen da, dauna goza da niretzako. Nik uste dut aportazio politia izen zala solasaldien gunea, edo lekua. Eta gero, dekorazio aldetik urtero zeo zer barri iken dabe, eta hori geuretzako biztarako beti eskertzen da. Netzate kutxunena da nire atzean dagoen argazki bat, 2008koa, non agertzen garen idazleok, musikariak, editoreak eta kulturzaleak edo publikoa ere bai. Eta hau zenean ezinbestekoa ere da publikoa, ez da? Eta da, manifestu bat irakurri genuen, hau zenean martxa jartzeko, eta gero argazki bat egin genuen. Aurten egin dugu beste argazki bat, 10 urte betetakuan, eta horregatik daukat argazki hori nakutxun.